egunon guztioi, zer modu zaudete? Tira, etxean egotea dagokigun denbora honetan, etxean geldirik eta egonean egon ordez, gorputzak mugitzea komeni dela diote adituek, bereziki adinduak bagara. Horregatik gaurtik aurrera, astelehenetik ostiralera, goizero, gorputz aktibo mantentzeko ariketak egingo ditugu, elkarrekin adineko pertsonentzat. Zer? Ze iruditzen zaizue? Ondo ez da? Zuek zuen etxetatik mugitu gabe gurekin batera modu erraz-errazean ariketa egin ahalko duzue Inigo eta biok egiten duguna pantailaren bestaldean eginda. Gaur hasiko ditugun saioek ondorengo dinamika izango dute. Lehendabizi Inigorekin adineko pertsonei zuzendutako ariketa fisikoa egingo dugu. 20 minutuko saiotxo bat gorputzak aktibatzeko. Eta ondoren nirekin mindfulness meditazioa egingo dugu. Lasai bukatzeko. Zer, ekiteko prest orduan? Bai ezta? Goazen bastera Inigorekin. Bale, da zurinek izan den morun, etxin kirola itxeko, gaur nik engotarik eta tanak, zuek etxetiko pixa, eta gaur lehengo gune izanik oso astiro hasiko gara, eta ebiliko materialak izango dire 3. Aulki bat, etxindak hauen pelota txiki bat, eta kosin bat, baldala horeka lantzeko. Eta beste barik, hasteko prest. Bueno, baziengo gara, beroketa txiki bateaz, hasiko gara behitxik eta gorarte, gaurko horeka hori lantzeko bengo guna, mobilea artikularra, txorkatia, belaunak, aldaka, besok, berotuko gara eta gaurko ariketak izango ditana horeka horrekin landute. Hasiko gara behitxik, esku ipiniko mokorrin, punta bat atzera, bizkarra beti zuzen, bestera, aldatu, hainkabisa batera, kolpe hor, aurrera, doan hasiko gara aldatzen, binaka. Bat, bi erdira, bat, bi erdira, bat, bi erdira, bat, bi erdira. Honengo birunaka. Sartuta zabaldu, sartuta zabaldu, sartuta zabaldu, doan atzerantz. Atzera zabaldu aurrera. Bat, bi, 3. Oso ondo, mokorrera zabaldu hainkak, beti bizkarra zuzen, bizta erdirantz, ukandu gora, eta buru muitzu harik, bizkarra beti zuzen eta rotazio bat. Hor. Oso ondo, astiro, esko bat zorbaldara, esku luze izan beharrenin, beti batute. Batute, astiro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bestera. Bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bisa batera, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, atzera. Bat, bi, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bat, goxan besti behian. Aldatzen, eskuma goitxik, eskerra. Eskuma, eskerra. Oso ondo, askatu apur bat, askatzen gaur, esko bixe gora, atzera, bat gora. Atzera, bi gora. Atzera, 3 gora. Atzera, 4 gora. Atzera, hor. Esku mokorrera, suabe buruaz, bera, gora bat, bera, gora bi, bera, gora 3, bera, gora 4, azkena, hor. Erditik, esker eta eskuma, esker eta eskuma. Oso ondo. Bueno, hasiko gara, bikixek, soleo, eta batezbe behiko alde hau lantzen, oreka bat landuz, aleginduko gara ohikutzen, o libreki, bai? Vertikala, hainka mokorran zabaleran, ez zabalo, altura horretara, suabe, goxan segundo bi, bat, bi, astiro, gora berriz, bat, bi, astiro, bat, bi, berantz, suabe, bat, bi, astiro, berriz, bat, bi, astiro, gora, bat, bi, astiro, berriz, bat, bi, astiro, bat, bi,
astiro, jarraitzu, beste 5, 1, 2, astiro, beti bizkarra zuzen, sorbaldak gertu, 1, 2, astiro, ez gara mugitzen, 1, 2, astiro, beste 2, gora, 1, 2, suave, 1, 2, astiro. Askatu apur bat, doanengo bena da. Bardine, baina balantza batzuk sortzen. Gelditzuko gara puntetan, hor pukaldanik eta goren, ez gara geisten, goixan, eta oreka mantentzen, albo batera, da bestera. Orduan, hartzagu arnasa, gora, alde batera, bestera. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beste 5, 1, 2, 3, 4, 5, oso ondo, askatzen goa apur bat, berriz kolokatzen gara, eta honen gogu. Aldalak, kolpe inde, ikutzen. Horma, mai, edo zer. Aulki, bizkarra beti zuzen, vertikal hori mantentzen, bizkarra zuzen, da engone da, mokorreko alturan, nire belaune 80 gradotan. 80, eta eutzi. Punta nere gana, tentzinoi punto bat sortu, aldala tirrin hori, timbre hori barrurantz, eutzi hor, 5, 4, 3, 2, 1, da aldatu. Gora bestea, eutzi hor, bizkarra zuzen, tirrin sartu, 1, 2, 3, 4, 5. Apur bat, alda benantzako, neketxu haua, 1, 2, eutzi, 3, 4, 5. Berriz buelta, gora, 1, sorbaldak gertu, 3, 4, 5. Relaxatu, deskantzau apur bat, 10-20 segundo, ariketa barnean gotzau, beste oreka bat mantendu, beste oreka bat geixa bat sortuko zau, inestabilidade punto bat sortuko zau, nahi bada kolpe inde, baina gau, hanka eta alde bereko eskua gora. Hor. Eta engau ja zuzenien 10 segundo. Albozu, kolpein barik, eta ezin bada, mai edo aulki horreri. Ero hormara, zeo zer. Eskua palu batepe, makulu batepe, balixoen. Gertu 10 segundora. Bizkarra zuzen, lurrakin paralelo beti, hainka zein beso, eta hor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oso ondo, 9, 10, astiro, aldatu. Gora, beti paralelo, tirrine barrure, eutzi hor, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oso ondo. Bagoaz aurrerantz, onazikoa aulkiakin jolasten, aulki bat hartu, aldala jarriko gara hor, vertikal bat mantentzen, bizkarra zuzen horretan, aleginduko gara, mokorra eta garren azurretan jartzen, izkioi horretan, mokorreko ipurdi masaieko azur bi hoietan, ume txikixek jartzen dizen moden, ume txikixek beti da hor bizkarrakin zuzen, alegindu hor, egun ajunala, edo urtikin, kirolik ezpa gueitzen, azkanen gorputze hori hor mantentzen, ezta? Aldanik eta errezen mantentzen da. Dagoen aleginduko gara, sortzen apur bat, tentzinoi punto batzuk, bizkarrekin tentzinoi punto batzuk, alegintzeko bizkarra zuzen mantentzen, eta nire bizkarra zuzen mantentzeko bizta apur bat berantz. Bizta apur bat berantz, sorbaldak ez dirigoten, sorbaldak lasai, eta engo une da, kaxa bat eusten ongo hain moduen, pixu asko dekon kaxa bat, hainkak ezin dire honolan, ezin dire onzabalik, hainka jarri ondo, bizkarra zuzen, aulki punta-puntan bagara nire moduen hobeto, ezin gara apoia, bizkarra zuzen, eta kaxa honek kriston pixu deko, eutzi hor. Bizkarra zuzen, paralelo, eta horrazten gara kontetan. Bizkarra zuzen, suabe. Bizkarra zuzen, tirrine barure, bakarrik alegindu tirrine sartzen. Alegindu tripa hori barrunan sartzen, tope, bota arnasa,
segi botaten, hartzo eta astiro, eta berriz. Tripa barrunantz, fuerte, bizkarra zuzen, jarraitzu, eutzi hor, beste 5 segundotan, 5, 4, eutzi kaxa, 3, 2, 1, eta astiro. Oso ondo. Gehitxuko zau beste oreka punto bat lantzeko aukera. Eskerreko oina, lurrean gertu, tope, indarrakin, bale? Eta eskuma, luze. Ez bada heltzen paralelo, alba da paralelo. Ez bada heltzen, oina luze, lurrik ikutu gabe, bale? Hor, ongi, eta berdin. Bizkarra zuzen, alba da hor goixen, bestela hor. Eta 10 segundo. Bizkarra berdin, sorbaldak igon barik, bizkarra zuzen, kaxa bat eusten, gertu hor, astiro. 1, 2, botarnasa, 3, 4, 5, 6, hartu suabe, hori da, 9, 10, bizkarra, mugitxu barik, bestera. Oina tope, eskumako hainka tope hor, eskerra gorpu erakusten, kaxoi topera, aldanik eta pixo geixendeko kaxa horrek, eutzi hor, eta hor hasten gara, bizkarra zuzen, eta 1, 2, astiro, 3, 4, sorbaldak berantz, 5, 6, 7, besoiek, 8, 9, 10. Oso ondo. Bueno, gaur, bigarren elementu bat ibiliko, eta izango da pelota txiki hau. Lehenengo elementu izan da aulkixe, bigarren izango da pelota, edo ze pelota, sagar frutu batekin behizan alda, eta ingo bena, nire pizkarran oreka hori mantentzen, ni bota pelota bat, eta lehin dukona esko bisekin hartzen. Eskerra zein eskuma goitxik, ni botatzen pelota hori, eta bizkarra zuzen. Oina bisek lurre ikutzen, aulki puntan, bizkarra zuzen, sartze dut tirrine, bakit askotan, ez dakigu erabiltzen abdominalak edo fase, gerriko fase hau ez dakigu erabiltzen, orduan nik beti eskatzeo gauza bat. Tirrine sartzen alegin du, arnasketa tope horrekin, eta nahi barik hori jago gortzen da. Orduan beti konexio bat etxot, tirrina sartu, timbre hori sartu, eutzi hor, eta alegin duko da, bizkarra zuzen eta pelota hori bota, egin gogu 10 aldiz, astiro, bizkarra zuzen, hartzo pelota bat, gora, bat. Bizkarra zuzen, hartzo pelota hori, 2, bota, 3, berriz, kontu sagar horrekin, 4, 5, bizkarra zuzen, 6, hor, gora, 7 leike, 8, 9, 10. Doanengo baldaketa. 10 bider pelota anak botot eskumakin. Pelota anak botot gora eskumakin. Honengo alderantziz, eskerrakin. Niretzako eskumakalakin, eskerrakin bat gora, ja ez toi bardin. Eskerrakin 2, ikusten da, ezta? Zelan desfasaten dan, 3, ahi ba. 4, bota. 5, bizkarra zuzen, 6, berriz. 7, berriz. 8, gora, 9, 10. Oso ondo. Eta honek hartuko 10 segundo, ura itrago bat emoteko. Hasi emon urtrago bat, eta jarraitzen dugu. Egin gau, oreka lanketa bardine, baina hasiko ara etxeko koxin bateaz. Nik kasu honetan bosu batakat, zuek etxin ibiliko zen duen, edo zen kojin, salako kojin bat, baina zeo zer inestabilidade punto bat sortzen da bena, bale? Bikixe gora, bizkarrak zuzen. Hau ez da laguntzeko, koxin hori ero bosu hori ez da laguntzeko, honek sorteztan oreka puntu makal hori de nere gorputzak lan gehiago etxeko. Dotzen gara gora, beti alba da, zeo zerrekin lagundute, bizkarra zuzen, eta bat gora, 2 gora, 3 gora, suabe, 4, hainka mugitxuarren, ni alegintzenan ere, vertikal hori, babesten beti, 5, suabe, 6, astiro, 7, gora, 8, 9, eta azkena, 10. Beste 10reko bat,
Gertu, 3, 2, 1, astiro. 1, gora, 2, gora, 3, eutzi goixan, 4, 5, astiro, 6, gora, 7, eutzi goixan apur bat, 8, 9, 10. Venga, 10 segundotan, neke puntu hori, urten kojin hortatik, eta ingo buena da, puntetan mantendu, bigarren ariketa, puntetan mantentzen, orpu aldanik eta goren, tentzinoi punto bat sortuz, eta alde batera, zein bestera, alde batera, zein bestera. Eta, esan duten morun, hau ez da erresteko, honek berak, kojin horrek, ez duzta laguntzen, papez. Gelditzen hor, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, oso ondo, 1, 3 azkenak, 2, 1, 2, beste bat, 1, 2, urteten dugu, kojin hortatik, ikusi zu honek laguntzeko, ez teko laguntzerik, Eta ezin bada, beti, zeo zerri, kolpein, bigarren atazkena, nire kasu honetan nahiko baxu geltzen da, baina mai baten egon bazinen, hobe, kolpe hor, aldaka batera, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, oso ondo, hor, 4, 5, 8, bi azkenak, azkena, oso ondo, pentsa hori kojin bardinen ala, etxindak hauena, zio horretan jarriko, eta lehenengo ariketa pelota gabe izango. Balantza hori, ikusten da, zelan sortzen da ben, balantza hori sortzen, eta alegindukoaz bizkarra mantentzen. Lehenengo ariketa izango da, bizkarra mantendu, aulki eskina horretan egon gaine moden, eta zikoa, kaxa hori eusten, eutzi hor, bizkarra zuzen, biztapur bat, goraka eta onbiarrenin, sorbaldak berantz, gogor, tentzinoi puntu bat sortuz, eutzi, 5, 4, 3, 2, 1, oso ondo. Ongi txuko eta buena da, hainka horren inestabilidade puntu hori, Eskerreko goina lurren tope, bultza tope, bat luze, bizkarra zuzen, junbarik, bat eskoa, 2 eskuma, eutzi hor, eskerda eskuma, eta 10, 9, 8, 6, 4, 3, 2, 1, eta aldatu. Bizkarrak zuzen jarraitzen dau, aldatu eskerra, orpo hori erakusten, bizkarra zuzen, balantzak orekatu, 10, 9, 8, 6, 4, 3, 2, 1, oso ondo. Ariketa zaiu amaitxute eta honengo gena da lusaketa. Arnazketa biaz amaitxuko behian, da hasiko gara goitxik. Eskuk gurutzatu gabe. Gurutzatu gabe, ipini hor, eta astiro gora begira. Ukandu egora, ukondu egora, arnazketa oso lasai, luze, beti botaten, suabe, hartzot arnaza, aldatu eta berantz. Ukandu ekitxi, ez dut hau tira iketzen buruai, ukondu ekitxi, suabe, eta utzi hor. Hartu arnaza berriz gora. Goian bota, luze eta lasai. Suabe hartu, eta oso luze bota.
Esko bat atzerantz, goitxik kolpe eta alborantz. Hartu arnasa eta aldatu. Kolpe, heldu eta bota. Suabe. Bale, kolpe eskuk, bata bestekin, bizkarra biribildu, sartu burue, bota, hartu lasai, bota luze. Hartu arnasa, tripatara, buru gora eta luze. Berriz buelta, hartu arnasa, luze bota, hartu estabe, heldu, luze bota. Oso ondo, bale, lodixe goitxik, atzamar lodixe goitxik, kolpe hemen, ukalondotik, eta berantz, gora ez, berantz. Suabe, suabe, hartu astiro, bota luze. Hartu, eta luze. Eutzi hor. Bale. Hainkak zabaldo apur bat, mokorra baino zabalo. Esku bat aldakara, eta beste eskuaz gorantz bakarrik. Segi gorantz, beste apur bat. Hartu arnasa, eta jarraitzu goitxik albo batera. Luze. Segi luze, jarraitzu luze, igarri alboko muskulo txiki guzti horiek, hartzot arnasa, berriz gora, albora ez, berriz gora bakarrik. Hartu arnasa, eta segi luze. Biribildu barik, jarraitzot luze, luze, luze. Bale. Ondo, hasiko gara, hainkak luzatzen. Eskumakoa, eskumaz. Kolpe hor, bale? Ezin bada, lagundute. Alba da, lagundu barik. Bizkarra zuzen, eta hemen aleginduko gara, beti sorbaldak mantentzen, hainkau aurrienez, hainkak parera, eta lurrin dagoen hainki, beti flexiñoi punto txiki batekin. Bale? Blokeo barik. Flexiñoi punto txiki batekin, kolpe inbibada kolpe, eutzi hor, eta lasai. Hartu astiro, bota luze. Aldatzen gu bestera, eskerrakin, bizkarra zuzen, eutzi hor, eta alba da, kolpein barik, blokea barik, beti flexiñoi punto txiki batekin, sorbaldak geldik, eta eutzi hor. Azken aurreko ariketa, ez dugu behar, gurutzatu. Eta aleginduko gara, ipurdixaz atzerut, bizkarrak zuzen, biribildu barik, bizkarra oso zuzen, heldu punto batera, bizkarra zuzen mantendu aldo gune, okotzondo sartute, eta ipurdixaz atzenat. Eta eutzi hor, luzatzen. Oso ondo, suabe gora, da honengo guainkak itxi, bizkarra zuzen, da hengo arnasketa bi. Hartu, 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 eutzi apur bat goixan, apnea punto batekin, birikitxak tope beteta, eta fuerte berantz. Suabe, suabe, biribiltzen. Igon, eta berriz, bale? Bi bider. Venga, ba, hainkak batera, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Fuerte bera, da astiro, astiro gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Kaixo berriz ere, kirola egin eta gero erlaxatzeko unea iritsi da. Eta horretarako mindfulnesseko ariketa bat egingo dugu. Beharko dugun gauza bakarra, esteria bat edo aulki bat izango da. Eta jarraian, hastera goaz.
Orain, ezer ez egiteko unean sartuko gara. Geldi eta bizkarra tent egongo gara minutu hauetan. Eserita, bizkarrezurra zuzen, baina ahalegin berezirik egin gabe. Duintasun jarrera erakutsiz eta sentituz. Zeure buruari eusten diozula erakutsiz. Jarrera horretan, zoaz tentsioa askatzen eta gero eta erosoago sentitzen. Begiak erdi itxita, leunki indarrik egin gabe. Betazalak erortzen utziz. Begiak erdi itxirik dituzula, geldi egoteak lasaiago sentiaraziko zaitu. Zaude lasai, ez duzu ezer egin behar. Gorputza geldi, ez duzu ezer ikusten, ez duzu ezer begiratzeko. Horrela egoteak, barne esperientziaz, barne munduaz, ohartzen lagunduko dizu. Mugitzen den gauza bakarra arnasketa da. Erreparatu arnasari. Pentsamenduak joan etorrian ibiliko dira. Gero egin beharreko zerbait, aurretik egindakoren bat. Gaur gertatutako zerbaiten irudiak, telebistan ikusitako zerbait. Eta seguruenik, pentsamendu horiei lotutako sentimenduak ere etorriko zaizkizu. Maitasuna, kezka, poztasuna, tristura adierazten dutenak. Noizean behin, gorputzak arreta eskatuko dizu. Egonezina sortuko zaizu. Gorputzeko minen bat. Arreta alde batetik bestera doala konturatuko zara. Zuk ezer egin gabe. Pentsamenduak, sentimenduak eta sentsazio fisikoak. Kanpoko soinuek, usainek, beraiekin eramango zaituzte. Zure arreta eskatuko dute. Eta hori guztia, zuk erabaki gabe gertatzen da. Gorputzaren egonezinak mugiarazi nahi zaitu. Eta ez mugitzea erabakiarren, konturatu gabe, mugitu egin zara. Zure arreta gauza batetik bestera doa konturatu gabe. Zure barne mundua da hau. Normalean ikusten ez duzuna, entzuten ez duzuna, baina hor dagoena beti. Edozein momentutan erabaki dezakezu mugitzea edo meditazioa uztea. Zuk nahi duzun horretara zuzendu dezakezu arreta. Batzuetan nahita pentsatzen duzu, eta beste batzuetan pentsamenduak sortu egiten dira, besterik gabe, erabaki kontzienterik gabe.
haserrea senti dezakezu. Haserre hori handitzea edo gutxitzea zure esku dago. Pentsamenduaren zurrunbiloan sartzen bazara, haserreak eraman egingo zaitu. Baina arreta beste alde batean jartzen baduzu, indarra galduko du. Konturatu zaitez, batzuetan arreta modu kontzientean erabiltzen duzula. Eta beste batzuetan, ordea, ez zarela arretak nondik nora doan konturatzen. Automatikoki egiten dituzu gauzak, pentsatu gabe. Garbitzen, janaria prestatzen, edo gidatzen ari zaren bitartean, beste zerbaiten pentsatzen ari zara askotan. Pilotu automatikoan egotea da hori. Egiten ari zarenaz jabetzen zarenean, arreta kontzientea erabiltzen duzu. Geratzen zaizkigun minutu hauetan, kontura zaitez noiz dauden pilotu automatikoan eta noiz arreta kontzientean. Orain, begiak ireki, eta poliki-poliki hasaitez mugitzen. Astean zehar, konturatu zaitez zein ezberdina den piloto automatikoan edo arreta kontzientearekin egotea. Hasieran errazagoa izango duzu ariketa geldi zaudela egitea. 3 edo 5 minutako tarteak erabili ditzakezu horretarako. Praktikarekin konturatuko zara denbora gehiena inkontzienteki, automatikoki erreakzionatzen pasatzen duzula. Ariketari buruzko zalantzaren bat izanez gero, idatzi hurrengo helbidera. Tira! Ze iruditu zaizu lehenengo saio hau? Gogoan izan oso garrantzitsua dela egunero 30 minutu inguruko ariketa egitea, mugitzea. Hortaz, aprobetxatu saiotxo hauek zuen gorputzak martxan jartzeko eta ariketa fisikoa egiteko, bai? Honek osasun fisikoan ez ezik, mentalean ere baitakar onura. Bihar gehiago eta hobe, bai? Zuen zain izango gara, ordu berean, leku berean. Bihar arte, aio!